Pikunieta baserritik nator, Pikunieta baserria eslekun dago. Gaur egun ezagutzen dugun Pikunieta sortu zen oin dela 40 urte. Aurten dira 40 urteak. Azkoitiko 3 gazte, 22, 23 urteko 3 gaztek erabaki zuten mendian bizi nahi zutela. Mendian eta ez edozein modutan, baizik eta modu kolektiboan. Lurrarekin eta helburu batekin. Helburu pertsonala bazan, mendia bizitzea, baina helburu komunitario ere bazuten, eta zan beren komunitateari elikadura osasuntsu eta osasungarria ziurtatzen saiatzea. Ezakaten dirurik, hauek zetozen kaletik, zetozen gazte mugimendutik, mugimendu antimilitaristatik, feministatik, ekologistatik. Orduan, marko teoriko honekin, proiektu bat abiatzeko orduan, ja ibilbidearen zati handi bat behin markatuta dago. Ezakaten diruik, eta orduan ze lortu zuten, aurretik erretako baserri bat, hau da, gelditzen zitzaizkion 4 harri. 4 harri horiek aprobetxatu zituzten gaur egun gure etxia dana eraikitzeko. Eraikitze prozesu bitartean aurretiko lanak ere baziren, etzeon biderik, etzeon argindarrik, etzeon urik, eta eraikitze prozesuan Azkoiti Pikunieta, Pikunieta Azkoiti ibilbide horietan egonaldiak egiten zituzten arditxabola zahar batean. Eta, hau izan da, proiektu hori izan da 40 urteko ibilbide neketsu, ederra, kolektiboa, eta kolektibotasunean jarri nahi dut azpimarra, iruditzen zaidalako etorkizunik izango bada kolektibotasunetik etorriko dalako. Ekologikoan egiten dugu lan. Gure etxea EH kolektiboko kidea da. EH kolektiboko kidea izateak, nik uste ez dakit, osatzen gaitu, iparra markatzen digu, ezagutzen ez dezuen ontzat, EH kolektiboa Euskal Herri osoko laborariok eta herritarrok elkartzen gaitu. 4 ardatzen gainean funtzionatzen dugu, eta 4 ardatz hauek ekarri nahi ditut ona, ze hoiek koipesten dute Pikunietaren egunerokotasuna. Lehendabiziko ekologikoan egiten dugu lan. Ez dakizuen 2014 urtean gutxi gora bera, Europar Batasunean, agroindustriaren lobiaren eraginez, malgutze bat gertatu zen, araudi ekologikoan, eta orduan iparraldeko lagunek indarra jarri zuten modu kolektiboan berriz ere ekologikotasunaren esentzia galez zedin. Eta gaur egun EH kolektiboko etxea izateko araudi ekologikoa baino haratago goaz. Eta neurri zorrotzagoak ezarri dizkiogu geure buruari. Bigarrena gertutasuna. Eta gertutasunak ditu 2 noranzko. Etxera, gure kasuan gu hartzaileak gea eta gaztagileak, gure etxera sartzen dana gertukoak behar du izan. Hau da, gure etxera heltzen dan zerealak izen abizenak ditu. Badakigu Fran Joldirena dela, badakigu
Jesusena dela, badakigun norena den. Ez da Forondatik pasatzen, ez da Bilboko portutik pasatzen. Ezin da. Baina, beste noranzkoan ere hala behar du. Guk norentzat egiten dugu, sortzen dugu janaria gure animaliekin. Ez bada gure herriko umek merienda hartzeko. Guk ez dugu lan egiten Londresen saltzeko, Madrilgo gourmet batean saltzeko, edo Parisa zera saltzeko. Hasi beharko genuke behar bada pentsatzen, elikadura zer dan. Negozioa, merkantzia, ala eskubidea, oinarrizko eskubidea pertsona guztientzat. Eta ez edozein elikadura mota, baizik eta elikadura osasuntsu eta osasungarria. Hirugarren ardatza, ekologikoa, gertukoa, hirugarren ardatza da pertsonen neurrikoa. Ez dakit zuek ze sentsazio daukazuen, baina nik bueltaka dut buruan, ahaztu zaigula gure gorputzaren neurria. Ahaztu intzaigula gure gorputzaren neurria eta gaitasuna. Eta benetan pentsatzen dugula ahal guztidunak garela. Eta hau nire iritziz akats oso larria da. Eta baserrira ekarrita, pertsonen neurritik kanpo aritzen garenean, sorpetzen gara, menpekoak gara, ahulak gara, prekarioan bizi gara, ez gara zoriontsuak, eta orduan bai, administrazioak zenbaitetan, gehienetan ez esatearren aplikatzen digun ustiategi edo esplotazio hitza, benetan gauzatzen da. Eta ni hartzaia naiz, eta naiz esplotatzailea. Eta gure etxea, eta bueno, ni naiz esplotatzailea, baina ni bezala, baserri askotan, ez da gauzatzen esplotazioa. Ez da lurretik edo animalietatik bizitzen, baizik eta lurrarekin eta animaliekin bizitzen. Eta gure gorputzaren jabe egiten garenean, hau da, bizitza eramaten dugunean gure gorputzaren neurrira, hau ikusten da eta bizitzen da guztiz, zergatik. Konturatzen garelako, inguratzen gaitunak, eta gure gorputz honek bat egiten ez badute, hiliten garela. Hil. Eta laugarren ardatza, gertutasunarekin, ekologikotasunarekin, eta pertsonen neurriaren zera horrekin, ekonomia sozial eta solidarioa. Ekonomia sozial eta solidarioa ez bada, ez da komunitaterik, ez da herririk, eta ez dago erantzunkizunik. Eta erantzukizun hau ez da bakarrik gurekiko eta gure herrekidekiko. Ez dugu erantzunkizunik hartzen, dagokigun erantzunkizuna ondorengoekiko. Ez dakit Maria Sánchez idazlea ezagutzen duzuen eta poeta. Bere azken poema bilduman, Mariaren poema batean, bukaera zera mandio. Zer izan nahi dugu? Mamuak alarbasoak. Eta honetan, nik uste indarra jarri beharko genukela, eta asko pentsatu beharko genukela. Gure eguneroko jarduerarekin zer gara? Zer izango gara? Mamu alarbaso. Ez dakit denborarekin nola noan. Ondo noa? Bale. Ez PowerPointik ekarri, bueno, ez da bururatu, ez dakit erabiltzen, berdin zait. Gertukotasunaren ardatz honetan, geure etxea, beste batzuk bezala, biziolako kide da, eta irakurri nahi dizuet, pasaden astean, biziolako kideoi,
bidali zitzaigun mezua. Eunon biziolatarrak. Kanal honetan, esan nahi dut, Delta Chaten zera, bidali zigutela mezua, biziolan ez dela Telegram edo WhatsApp erabiltzen, edo Facebook edo dena delakoa. Kanal honetan biziolari buruzko albisteak izango dituzue. Dendako nobedadei buruz ere idatziko dugu hemendik. Zer iritsi zaigun, nundik ekarri deun. Gaur ordea zer ez deun ekarriko eta horren zergatia azaltzera gatoz. Biziolara produktuak ekartzeko irizpideak biziola adierazle sistemako taulan dituzue ikusgai dendan. Adierazle sistema honetan ez da soilik ekoizpen ekologikoa kontuan hartzen. Bioaniztasuna, animalien elikadura eta osasuna, proiektuaren dimentsioa eta laborari eta langileen lan baldintzak eta jardueran emakumeek duten egoerari ere erreparatzen diegu, besteak beste. Huelbako kalitate bikaineko marrubi ekologikoak ekartzeko aukera dugu oraintxe, baina ez ditugu ekarriko. Huelbako marrubiaren ekoizpen sistema langileen eta bereziki emakume arrazializatuen eskubideak zapalduz egiten da, biziolako adierazle sistemaren aurka doa. Alternatiba agroekologikorik topatu ezean ez dituzue gurean Huelbako marrubiak topatuko. Gure elikadura ezin da eraiki ekoizleen eskubideak zanpatuz. Hau kolektibotasuna ez bada, hau arbaso izateko ekintza iraultzailea ez bada, nik ez dakit zer dan. Eta Alfredo kolektiboko kideak esaten duen bezala, bera lehen zinegotzi izan zen, Arabako bere herrian, eta momentu batean erabakizun etxetik kanpoko lanak ustea eta abeltzain lanetan aritzea. Eta berak esaten du, orain bai, egunero, esnatzen denetik, ohean sartu arte eta orduan ere, egunero ari dala politika eginten. Inoiz baino gehiago. Eta onaino helduko naiz. Ataundarra naiz, eta Ataun landa eremuko herri bat da, baina bai egin detela herrigunetik landa eremura salto. Bajuna ez, areta zerbitzu gutxiago dauden leku batea bizitzea. Nere aitona monan baserrie osabantzako gelditu zen, eta ni baserrira salto indet, nere hipotekakin, nere motxilakin, hemen gainen daramadan honekin. Eta hala ere, sortez, bikotea soldata finko bat badolako nekazaritzan frogaiteko aukera bat izan nun. Ez nun lortu bideragarri izatei, baina bizigarritasuneare gutxiago bakarrik gaitu nintzelako. Eta amatasunekin batea etorri zitzaiten horrek eta familia egoera korapilatu eta bakarrik baratzeari erantzun alizin izan diolako. Eta hau kontatzen dut, pixka bat landa eremu neoteko modu desberdina daudelako, iristeko modu desberdina daudelako, motxila desberdinak ditugulako, eta proiektuka abiatzeko garaien guzti honek baldintzatzen gaitulako, ezta? Nere ibilbidea hor bukatu zen, 6 bat urte baratzen egin itun, baina hortio, monangandik ikasitako hori, garai bateko jakintza horiek ze oinarri zuten arakatzen, horrek agroekologiara eraman nindun, noski esan dezulen biologia ikasitakoa naitzela eta sentsibilidade bat neuken lurren mugakiko eta horien baitan mundu hontan kokatzearekiko, eta baratzara ere horrek eraman nindun egia esateko. Baina bide guzti honetan lurrak ezartzen ditun muga horien baitan lan egiteko bidea bilatu dut beti.
Eta bide hortan biziola sortu zen, biziolakin topo inon, ez, herrin guk ez dauzkeu, apenas denda txiki bat daukeu, landa ere beste ezaugarritako bada, zerbitzu eskasia, gaur egun behintzet, zen gogoratzen nahi zuain dela 40 urtea atzea, ez, oain baino zerbitzu eskaintza bikoitza bagendula landa ere eta horre atzerakada bat nabarmena eman da. Baina, guk ere, komunitatetik gure alternatibak bilatu nahien edo, herrin sortu gendun, kontsumo elkarte bat, otxotarrak elkartea, bai herritarrontzako, gertuko elikagai kalitatezko eta ekologiko eskuratu ahal izateko, eta herrian bertan eskuratu ahal izateko. Gure aukera bai izan zela, guk bizitza eta erosketa eta elikagaien bilketa hori ere guk herrian egin nahi dugu, herrian bizi nahi dugu, ez da? Ze beti gaude, garraio zerbitzu prekario baten menpeko edo kotxearen menpeko bestela. Eta bide horretan, biziola kooperatibakin, orduan oraindik etzan ez kooperatiba ez ezer, topo egin gendun. Eta zer da biziola? Biziola da, Goierri eskualden komunitatetik eraikidan proiektu bat, bere helburuk die Goierri burujabeago bat, orekatuago bat, eta iraunkorrago bat izatea etorkizunen, ez da? Eta horretarako, ekonomia sozial eraldatzailean marko horretan lagin egitea, ez, helburu horiek lortzeko. Ze Goierrin, ez, badago sektore arteko desoreka nabarmen bat, industria oso indartsu bat daukeu, baino bai zerbitzu sektorea eta lehen sektorearen nabarmenago, ez, gainberan ditugu. Betiko, ez, landa eremu eta herrigunen arteko, ez, edo esan dezaku landa eremu eta hiri arteko, ez, desoreka hori, ez da, nun pilatzen dien zerbitzuk, ez, ematen du lehenengo mailako eta bigarren mailako biztanle gaudela eskualdeen baitan. Eta gero, ez, arrakala soziala, genero arrakalak, guzti horiek berdintzeko lana egingo don komunitate bat josi izan, 2018-19 bueltan. Gaur egun, ekonomia sozial eraldatzailea oinarri badegu kooperatiba izaera eman zaio, irabazi asmorik gabeko kooperatiba integral bat da. Honek esan nahi du, irabaziak ez ditugu bazkideen artean banatzen, baizik eta gure helburuekin bat datozen gu lantzen egian proiektuetara edo gure helburuekin bat datozen proiektuetara bideratuko diela irabazirik baldin eta bada. Ze hau ere zaila da. Eta integrala izateak esan nahi du, bazkidetza mota desberdinak ditugula, ez da, eta gure bazkidetzan baitan gaude, ni guantxe bertan biziolako langilea naiz, bazkide langilea naiz, badaude bazkide kontsumitzaileek edo erabiltzaileek diela Goierriko herritarrak, bazkide juridikoak diela eskualdean ekonomia sozial eraldatzaileen bueltan dauden eratutako erakundeak, elkarteak, ekoizleak, eta baditugu ere bazkide laguntzaileak diela eskualdeko hainbat udal edo kooperatiba industrialen Goilan fundazioa adibidez, ez, hauek diru aldetik ez ekarpena egiteko gaitasuna edo badute, baino erabakimen txikiagoa dutez, komunitate sare horretan berdintasun bat mantendu dadin eta ez dadin izan, ez, bakoitzaren kapazidade ekonomikoaren baitako, ez, erabakigune bat edo nolabait esateko. Eta biziola martxan jarri zanen, ez, horre aztertu zen, ia zaintzan eragin behar gendun lehenengo kulturan, mugikortasunean, energian, eta erabaki zen elikaduran eragitea,
eta ez hola zean, baizik eta lansaio bat egin zalako eta hor ikusi zalako komunitate bat, sare dagoeneko eratu bat eta artikulatu bat zehola elikaduran bueltan, ezta? Lehen saio hartan bildu ginen ia 50 pertsona, elikadura sistemako katebegi desberdinetako partaidek zeuden, eta horrek erakutsi zigun, ez da, gure komunitatetik eragiteko garai hortan ez, bagenitula nahiko osagai lan horretan abiatzeko. Eta lehenengo lana egin genduna izan zen Biziolako transizio proiektua edo adierazle sistema lantzea. Eta da justo Josebe gaur Huelbako marrubinaria ekarri dona, ez da? Zekatik, guk etorkizun baten landa eremu bizi bat, kontutan izan behar dugu landa eremu ez egoeratan dagoen, gero hemen nahasten zaizkigu landa eremuko herritarrak gudanok, ezta? Eta ekoizleak edo ekoizpenera bideratzen dien horiek, ze hor ere badaude desberdintasunek, baina gu gain ekoizpenari lotuta, irudik azkenen guri jaten ematen digutenak die paisaia marrazten dutenak, paisaia mantentzen dutenak baita ere, ezta? Eta ez da berdine, eta ondoriok, eta sortzen den marrazki hori ez da berdine, era batea edo beste batera ekoitzi. Eta etorkizuneko argazki hori irudikatzen gendun momentun, esaten gendun hemen irizpide batzukin inbeharra edo bide horri bat markatu beharra zegoela ikusten gendun, behintzat helmuga bat definitua edukitzea, naiz eta gero etxe bakoitzean bere abiapuntuko baldintzak ditun, bere bidea bakarra izango dan, ze ekonomikoki abiapuntu bat izango do, lurraldeari dagokionen, espazioari dagokionen, langaitasunei dagokionen, ez bakoitza eta bakarra da, baino helburua eta helmugako argazkia ere danontzako bakarra da. Orduan, bakoitzak bere bidea ingo do, baina helmuga jakin batera bidean abiatuko gea guztiok. Eta horretarako landu gendun adierazle sistema. Ez dakit, nik uste iguala inezela gehiagi enroiatzen. Ondo zoaz. Hortxe, adierazle sistema bada tresna bat, guk Biziolan baitan dauden ekoizleekin, etorkizunereko landa eremu horretara eta etorkizuneko elikadura ziurtatu horretara iristeko egin nahi dugun bidea. Bide horretan kontutan hartzen ditugu, ez dakit, igual Josebek aipatu ditu, baina bai nola ekoizten dugun, ze irizpide agronomikok edo, ze modutara ekoizten dugun, baita ere jasangarritasun irizpidek, nun saltzen dugu, ze enpaketatze ditugu, ze genero arrakalak eta arakatzeko langileen lan pertzepzioa edo arakatzeko irizpide sozial batzuk ezarri ditugu eta noski komunitatea parte hartzerik gabe ez da, orduan parte hartze irizpidek ere baditugu, ez da. Eta hauekin lortu nahi dana da, urtez urte, pixkanan, helmuga irudikatu dugun helmuga horretara iristea. Eta zer irudikatu dugu? Irudikatu dugu landa eremu bizi bat, iraunkorra, lurra eta bere mugak errespetatuko dituna, ekoizpen dibertsifikatu txiki askorekin. Txikiak eta asko. Eta hortxean ikuste. Zenbat ekoizle dituzue gaur egun Biziolan? Hasi ginen, abiatu ginen 20 pare batekin, 22, 23 edo, eta guantxe bertan uste dut 22, 23 ekoizle artean gaudela. Zaila izan da, transizio proiektu honek ere pixka bat talde hau esan dezakegu mugatu dola, ze batetik badago ez dona irudikatzen aldaketarik, baduen adinagatik edo eta nik uste gero bai ikusten dela ez gure ekoizle taldea dela nahiko gaztea, ez da hemendik aurrera eta martxan berriak datozen adia ekoizle berriak batez ere.
bai, ez da. Eta hor lotuta dago, ze nola instalatu gean, ze baldintzatan, ze zorpetze mailakin, eta korapilotxo asko ditugu hor bide horretan. Eta nola hartu zeituzte? Goierriko herrietan, zen pentsatzen dut, ekoizleak badituzu, erosleak ere behar dituzue. Ze harrera izan du? Baina hor, baten pentsamolde eta irizpide eta gero praktika eta kontsumo ohituran artean arrakala nabarmena daude, eta bagoatz, pixkanaka. Nik esango nuke batez ere ekoizleak gustora badaudela, ze badaukete azkenen biziolan helburue ez da produktua saltzea, baizik eta ekoizpen txiki horiek bideragarri egiteko baldintzak sortzea, ez? Eta bai, denda dugu, baina denda zaratago banaketa sistema bat lantzen gabiltza, jantoki kolektibetara sarbidea, eta honek ematen die ekoizpen edo eskari planifikatu bat nolabait esateko, ez? Beraien bideragarritasune lortze aldea, ez? Pixka bat arnasgune bat esateko, bueno, hau lotuta dago. Eroslea esaten duenean, hori nahi nuen esan. Irten bidea eman behar zaiola produkzioai, zeren bestela, bideragarri ez bada, denak dakigu ze gertatzen da. Baina hor dago, kontsumon sentsibilizazioa landu behar da. Ditzen zait, garrantzitsua dela janaria ateratzea merkatu eskemetatik. Lehen esan dut, pertsona guztientzako elikadura osasungarria eta osasuntsua. Luzea da izena, baina iruditzen zait askotan simplifikatzeko joera horri nolabait galga jarri behar diogula, ez da. Eta abizen askoko elikadura behar deu. Eta osasuntsu eta osasungarri hoien baitan sartzen da bizitoki daukagun planeta honen mugetan sartzea. Eta lehen aipatzen nun, gorputz txiki hauskor hauen mugetan sartzea. Eta hortik pasatzen ez bagara, gaude, nolabait, orain daukeun krisi multifaktorial lau, ez da? Planetak 9 muga biofisiko ditu eta 7 pasatu ditugu. Eta janaria botatzen da erruz eta aldi berean pertsonak hiltzen dira. Hiltzen dira gozez. Eta intzak aipatzen zuen zera ez? Nolatan, bakoitzak bizi dugun gure arrakala. Gonbidatu nahi zaituzte zeuen oskailuak irekitzera. Eta zenbat aurpegi ezagutzen dituzuen oskailu horietan. Eta gonbidatzen zaituztet ere kilometroak zenbatzera, zenbat kilometro. Eta gonbidatzen zaituztet petroleo kiloa zenbatzera. Ez dakit, eta gonbidapen gehiago egin halko nituzke, ez da? Antonio Turiel fizikaria ez dakit ezagutzen dezuen, beraren bitartez, jakin nuen, orain dela urte batzuk, Lancet aldizkari zientifikoan argitaratu zela ikerketa bat, bertan, egiaztatzen zuten, azaltzen zuten, dieta aldaketa batek, eta dieta aldaketa batek ez edozein aldaketak, baizik eta etortzea lekaletan, barazkietan oinarritutako eta zerealetan oinarritutako dieta batera, eta haragi gorriaren kontsumoa erabat murriztuta, eta astean pentsatu 250 gramu jatera pasatzeak, ekarriko lituzkela planetaren muga biofisiko gehienak bere onera. Eta hemen berriz zeren ator mamuen eta arbasoekin.
berriz ere, astuna naiz, sentitzen dut, horregatik nahi zertzaia. Honekin, esan nahi dut, zera, biziolara juten naizenean, sartzen naiz, Beasaingo rotondatik, eta pasatzen naiz, eta horra heldu baino lehen, dago supermerkatu Valentziar txupiguai hoietako bat. Nun baserritarrak eta herritarrak zapaltzen dituzten. Eta beti nijo pentsatzen aurreko autoak aurrera egingo dula eta hartuko dula Biziolarako bidia. Eta gehienetan ez da hori gertatzen, joder. Gehienetan jendia geratzen da supermerkatu horretan. Bizitzaren kontra, bizitzon kontra egiten duen supermerkatu horretan. Eta hori da, eta arnaz hartzet, eta gero eskerrak Biziolan sartzen naizen, eta Biziolako jendi da hon, eta nire lanbideen kiden argazkiak ikusten ditudanan Biziolan. Eskerrak, ze bestela, zer. Ez dakit. Bueno, pixka melodramatiko jarri naiz, baina asunto melodramatiko dao, barkatu. Filosofia guztiz aldatzea eskatzen du horrek. Bai, karo, Gaur egungo- bai. Bueno, badago, hau agian lehenago esan behar nizuen, badago nik ez dakit ezagutzen dezuen, edo horren erreferentzia izan dezuen, Jeromo Aguado, izeneko hartzai bat, bera Tierra de Camposen Palentzian bizi da, ja erretiro hartuta dao, eta beti esaten do, kontu sartzaiekin denbora asko daukeulako pentsatzeko. Hauxe esan asuntua. Eta galdera zan? Zera, iruditzen zait, bai ala bai, bueno, eta hain filosofa da botako dut, mudantza ontologiko bat egin behar dugula. Hau da, munduan egoteko modue, errotik, sustraitik, aldatu behar deula. Bestela, mamuak izango gara, eta emakumetxo hau eta bilok egongo gara museo antropologiko edo fosilistiko batean, zuekin batera. Eta nik usteet erantzukizun handia daukagula, gure jarduera txiki hauetan, eta ekintza bakoitzian, erosten dugun poliesterrezko zera bakoitzian, ari gea bizitzaren alde edo kontra. Zertan ari gea, gero goaz, bueno, ez dakit, ni enbalauin nahi zintza. Bai, ez baino... Ez, politika publikoak, nora doaz politika publikoak. Kontatu nahi dizuet, elikaduran pentsatzen ari direnean, Eusko Jaurlaritzan zertan ari diren pentsatzen. Eta hemen doaz, 5 lerro estrategikoak. Bat, Arabar Errioxako upategi handien erreskatea. 2, Donostiako haragi laborategi bat. Enpresa horrek Bolsonarokin eta Trumpekin harreman zuzena daukena, eta hor dirutza sartzen ari dira, Foru Aldundik eta Eusko Jaurlaritza. 3, eta hemen ja Londresko azentua jarriko dut, Indoor Vertical Farming. Hau da, pabilloietan, barruan, modu kontrolatuan, ezetasuna, lurrik gabeko barazkik ekoiztea. Laugarrena nekazaritza ekologikoa da. Karo, behar zon, ze bestela Europar Batasunak 2030erako lurraren 125% ekologiko naltamanda ez badago diru laguntzak agur. Eta 5. Getarin kaiolak jartzea egaluzek azteko. Orduan, politika publiko hauek zer? Nora garamatzate? Aireportuk, gaur goizean etorri naizenean, aireportuk handitu. Zetako, norentzat, ze eskubiderekin ari gean, hegazkinak hartzen, ez bada, hemen urte osoa edo 2 urte lanean
pasatu inoren familia zaintzen eta gure familia ikustera juteko ez bada. Bueno, sentitzen. Baino, Bai. eta bitartean... Ez geunden energia krisi egoera baten. Voilà. Bueno, lehen... Hemen energia dago. Bor. Bai. Bai, ez dakit. Herritar guztiok badaukagu gure ardura, baina nik sentitzen dut, baina ardura politikoa eta erabakiak eta supermerkatu hoiei baimenak ematen dizkietenak, hoiek ere, ez dakit, zehozeren ardura izango dute. Eta ez da ausaskoa, lehen intzak aipatzen zon, landaremuan ditugun zerbitzu falta. Baina kontxo, supermerkatu handi hoiei bizimodu erresteko, zenbat autobus geltoki jartzen dira. Ze, geltokiak ez dira gelditzen biziola parean, Ez. Gelditzen diren tokian. Eta ez badago geltokirik, Elgoibarren azoka plazarik gabe gelditzen dira. Baina Elgoibarko kanpoaldean dagoen hipermerkatuak 2 autobus geltoki eder ditu. Eta autobus lineak hortara bideratzen dira. Orduan, nik sentitzen dut, baina hemen, bai, herritarrok denok daukagu gure zatia, baina politika publikoak, hau da, daukagun egoera, ez da, nola esan, fenomeno meteorologiko bat, pasatu diguzuen galderen artean, zehon, nola ikusten dezue, nekazaritza eta abeltzaintza hemendik 20-30 urtera. Horrekin amaitu behar genuen, Josebe, Bai. didazu. Bai. Bai, sentitzen dut, spoilerra. Horretik erantzun da ere berdina da. Nik ekarriko dut hartzantzan. Orain, EAen, nire datu kokerrak ez badira, 230 hartzaietxe gaude. Eta 230 etxe hauetan daude 100 baino gehiago. Bai? Horren 250 etxe hoietatik erdiak 150 ardi baino gutxillo dauzkeu, gure kasua. Vale. 250 etxe hartzai, 250 hartalde, 100 ardi baino gehiago, bai? Orain dela 10 urte, nahi badezue bingoan, venga, zeinek botako du, orain dela 10 urte zenbat hartzai etxe ziren EAen. Venga, ausartu. Lareun. 800etik pasatu gara 230-era. Eta pentsatzen deu, la hostia gehala, ez daki zenbat, ez daki ze kuantiko, ordenagailu kuantiko eta bestia, baina zertarako behar deu kuantismo hori gero jatekorik ez badaukagu. Jatekorik ez badaukagu, zer? Ez dakit. Josebe, 800etik 230-era jeiste horren bidean, agian errelebo generazional falta egon daiteke. Bai, noski, karo, baina hemen ez gaude, lehen nintzak azpimarratu du, zera, txiki eta asko. Eta hemen, politika publikoak bideratuta daude gutxi eta handi. Hala ere, intzak datu bat eman du, biziolako ekoizle gehienak gazteak direla. Bai. Etorkizun bat badago, zerbait? Bai. Ondo egiten ari zarete zerbait?
ondo egiten aigea edo guk markatu degun etorkizuneko argazki hori partekatzen dutenak die ekoizle gazte talde hau. Bai, Zerbait erakargarria erakutsi duzu, Gau, aigea guk eredu bezala erakutsi nahi deguna die ekoizpen proiektu bideragarrik eta bizigarrik izango dienak. Eta horiek die ekoizpen txiki dibertsifikatuk. Gertun lurralderi lotu dienak, bertan ekoizpena, bertako lurren hasten dana, eta salmenta bertan bukatzen dana. Eta hori da etorkizunea begira bideragarri edana. Zertara eman gaitu administrazioak bideratu don ekoizpen ereduk, ekoizpen politikak? Errelebo generazionala arazo bat da, zergaitik. Eta ez da politika publikoengatik bakarrik, ez da? Ze hor daukeu industriara egondan exodo hori, eta landare emua zerbitzuz ustu izana, eta askoz erakargarriagoa da hirigunean bizitzea, egunerokotasunen askoz erresagoa da, ez da? Eta horrek danak eragiten do. Baina noski zuk nekazal eskoletatik zure dirulaguntzak ere ez die neutrok. Dirulaguntzak bideratzen zaituzte, erabaki batzuk hartzera, eta zure etxalderi neurri bat ematea, eta azpiegitura, inbertsio eta ondoriozko zorpetze maila baten sartzera. Zara matzate, oso aholkularitza ona daukezu ondon, edo hortan erortzen zea. Eta hori da gainbeheran doana. Eta sortez, baditugu gazte batzuk, ondo informatuk, eredu bideragarri eta bizigarrik beraientzako nahi dituztenak, txikitik abiatu dienak, eta pausoka aurrera doazenak. Eta hori da gure esperantza. Baina hori erakutsi behar da, ezagutzea eman behar da, eta hemen beste galdera bat erantzungo diot, ezta, literaturak eta kulturak eta zertarako balio dezake, ezta, landa eremuko kontakizun hauetan. Eta da, eredu posible horiek bistaratzeko, baino ez eredu erromantiko bat, argazki bukoliko bat, baizik eta errealitate bideragarri eta bizigarri bat, bere gauza hon eta txarrekin. Norberak bere autu behar dezan, baino engainatua sentitu ez dadin, ere. Bukolikotasuna aipatu duzunean, hiriko jende askorentzat, hori da azken finean, landa eremua. Bueno, Euskal Herrian gehienak bizi gara, landa eremuan. Hiru lau hiri kenduta, gainontzekoak herri txikiak. Datuek beste gauza bat esaten dute honintza. Populazioaren 11%, baino ez gara bizi landaremuan. Horrek esan nahi du, hiri eremuetan, populazioaren ia 80% bizi dala. Eta lurraldeari dagokionez, just alderantziz. 11% gehan hauek, gizajo morzillo hauek, bizi gara lurraldearen 80%. Eta hiri eremuan bizi direnak, bizi dira lurraldearen 11%. Beraz, bizimodua makina erramientaren bueltan eraikitzen da eta irizintrismoak eraikitzen du. Eta ja sartu algara treopararkatuan eta txuritasunean eta gauza hauetan guztietan. Baina zera, hemen, Euskal Herri Atlantiko zera honetan, zera. Gizon txuriak eta hiritarrak agintzen du. Eta harren neurrira egiten dira. Eta zorionez, nik usteet, badatozela jende gaztea, baina zorionez, nahita ez, martxa txiringeto honek, enaiz igartu behiti izari, ulertu zazue, montatu deun fantasiasko mundu honek ez dauka ibilbide luzerik. Eta nahita ez, lehen intzak aipatzen zuen zera, ustuketa hori, landaremuan gertatu zen ustuketa horri, buelta etorriko zako.
Eta gure etxera adibidez, gu WOF-sarean gaude, eta ikasleak hartzen ditugu praktiketan, eta badatoz beste ikasketekin, beste disiplinekin, beste bizipenekin, badatoz gazteak gogotsu landare muan gelditzera. Beraz, hemendik 30 urtera, Josebe? Itze ingo Nola deu. ikusten duzu? Itze ingo deu. Bota zerbait, zu gintza. Nik irakurri ingo dut, bai? Zenik, da gehiago landa eguneak hitz egin albalu, ez da? Nola zeskatuko liguken. Eta hau doa, hemendik 30 urterako argazki hortara lotuta, ez da? Ze esango liguke, ez nazozue postal batera murriztu. Ez naiz paisaia bat, ez da iraganeko oroitzapen erromantiko bat ere. Hemen bizi gara, lan egiten deu, elikagaiak ekoizten ditugu, lurra zaintzen deu, eta komunitatea ehuntzen dugu. Baita, denontzako etorkizun duina eraikitzen lagundu ere. Ederra banaiz ere, badut nekea, ziurgabetasuna eta oztopoak ere. Babesten nauten politika publikoak behar ditut, gazte belaunaldi berriak erakartzeko eta lurraldearen elikaduraren gaineko erabakin ahalmena bermatu ahal izateko. Errespetatu nire erritmoak, nire baliabideak ez dira agortezinak. Denon etorkizuna jarri nahi dut erdigunean. Entzun nazazue, kontutan har nazazue, eta eman era duinean aurrera egin ahal izateko baldintzak. Gainerakoa guk egingo dugu, komunitatetik.